400 damasaz bigorrian emazte langileen bojokak aldahian segitzen dugu orainik egoera lahian zapaldu izaiteari usteko egahian zaintza eta elkartasuna ezagiz oinahian segi dezagun bojokan biak Euskal Herrian. Batzuko hartzen asiak gira emeki parekoak nahi duena ginela beti bakoitzak gure bidea daigun eraiki utziz magaztu ziguten ura arinki bakoitzak gure bidea daigun eraiki norbere nahi eta desirei jarraiki ipaditzagun ama zaintzaile baten etxeko nekeak eraildakoen ta bortxatuen bisaia malkoz beteak bizitzeko lan egin behar duten esplotatuen kateak baina gaur sustut omen ditzagun behar ditu jendarteak hau aldatu hau aldatzeko bojokatuko diren gizon emazteak hau aldatzeko bojokatuko diren gizon